Ale mande, sokerea. Sosi mande, nije vea. Ala volivkana, vonđantele, maškare bregostar. Cikne gudli banda šukar, ilamne čajora, katar si openen. Eroma si kataro marso, paleronja katare venera. Mensa manda trito planeta, katare planeta pedera. Kanana, ken hop, hop, hop. Haminte budjenca, hop, hop, hop. Kaj penomanuš, pedaj kad penela voj, Bože moj, Bože moj. Gada sinu maja amen. Kaj si lačo birto, kaj si opipe ošto. Džanav kaj si uglečave, Bog je stvorio i to. Eroma si kataro marso, paleronja katare venera. Ne se manda trito planeta, katare planeta pedera. Kanana, kanana, ken hop, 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 hop. Minte budjenca, hop, hop, hop. Kad penela voj, Bože moj, Bože moj. Kada sinu maja amende. Havšunav, džanav sosi, nesarenđi džan pekoli. Bresostar, a bresostar, nesar ne baš olem voli. Eroma si kataro marso, paleronja katare venera. Mensa manda trito planeta, katare planeta pedera. Kanana, kanana, ken hop, hop, hop. Ahaztuko diogu gorringua. Oso buelta gutxi emanaz. Honita oin poliki eman bida. Bai, oin geldion. Irina eta azukria ja aurretik nahaztuta. Holaxe golpeka. Tak, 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 tak. Holaxe. Bueno, oin jazta. Pausa hau dago. Bai. Urrengua? Kotxariakin papelea bota. Tak, eta? Atzaparrakin? Atzaparrakin bultza eta tak moztu. Eta 6 biribiltxo bota. 6, papel bakoitzen. Bai. Trendaroko bizkotxo famatua. Bai, hoxe da. Probatuko? Bale, Bai. Bale, venga. Honita, nahi duzu... Zuke bai, ama. Bai, Neukin dakua. Zukin dakua, jamienek. Bai? Bai, hoxe baietz. Con el corazón te damos. Con el corazón te damos. A ver, va, adiós, mira, que no me casi lo que digo.
Enan plaza bat itzen dana. Maite maio. Ez. Bizkotxoak itxen hasi izan emakumean izena. Pista, emekin azten da, eta bizena okin azken gara. Martzela oso ondo. Azenu baina, bueno, osagai bada, arrautza. Irina esan ez eta zuke. Baina, eta orain egiko dugu azukria, bai? Bueno, azukria zer bat bota berdi dugu? Oso. Eta irukin gozo. Poliki, hola, nire. Ondo. Ez diosiko gabiak pasatzen garen. Ai, hori nik nahi. Biztala. Uiek alauka. Ui, baina. Eta ireki. Horra. Pasa biztala. Biztala. hau da papera, da? Eta bota ona. Esango izuet puntu bat? Ya está, bota ona. Oso ondo, Iar. Jo, Iar, artista bazera, Vale. Eredu bezala. Itxara ez bete guztiz, bestela igual pega ingo dia danak. Ez que, claro, nola zakigun. Nola puztuko dian. Hiru horiek eta beste hiru behiak. Garbitzu dizuet paperak matxean, lehen ipitzuko dira. Bota lazai. Urrengo taldeak egoteko hala Puntuan izango da, gutxu gara ez da, uste zuak kabitza. Mila 1945 Baskongaetako probintziak bisitatu eta bere segizioarekin Endarora, Gipuzkoa iritsi zenean, herriko bizilagunek bertan egiten diren aberatsak ziren bizkotxo batzuk eskaintzea adostu zutela aipatuz, baina mendadotar bat bere ere ez zen ezagustaratzen. Haiek aurkeztera, sakristauak, gaztelderaz zerbait zekienak eta gizon axolagabea izango zenak,
hartu zuen eginkizun solemnea. Izan ere, erreginak Maria Cristina amarekin eta arribarekin batera, herri iritsi zenean, sakristobak bizkotxoak esteritu zion esanez. Reina nuestra, Mendaro mejor que esto no tiene, como estos bizcochos con la madre y la hermana. Y piénsate que con el corazón te dan. Mendaroko sakristobalena izan zen bere erregaldian jasan behar izan zuten hitzaldien artean laurrena eta zentuzkoa. Zenbait aldiz gogoratu zuen. Beste bertsio benetakoa bat ezagutzen du. Armadaren aldizkari ofizialak eman zuen 1855ko irailaren 10. Haren arabera urte horretako abuztuan Isabel Bigarrena eta bere ama Cristina Andrea Nafarroan eta Baskongaletako probintziatan jarrena zebiltzala, Mendaratik irakurtzen bizkotxo handi bat oparitu zieten, gainean erre koreo bat zuela. Alkateak Isabel Bigarrenari eman zionean onera esan zuen hitzezik. Señora, este bizcocho a ser en Mendaro para ti, no a hacer otra cosa en Mendaro, solo a hacer bizcocho. Parte pues esto con la mano. Eta aldizkari ofizialak egiten du. Hízole la ley, la reina esta arenga mucha gracia, pero más aún en la iglesia, al comprobar que el sacerdote, el de la arenga y el sacristán eran el mismo. Eta Isabel Bigarrenari eta Euskaldunei buruz ari garela, erregina banatu zenean, ez dakit zarotzen horrekeition, bainero batekin batera, honek olatu bat iristean, naturalitasun handienak esan izion. Reina, mete cabeza!